duela 25 urte, Legazpin hasi zinenean futbolean, imaginatzen zenuen zure burua horrela, kazetarien aurrean elkarrizketak ematen? Ez. Zergatik ez? Bueno, enuen imaginatzen. Hau Legazpiarra da, Irene Paredes, ezagutzen zu? A ber, ez diet ondo ikusi. Egon zan Paris Saint-Germainetan eta oin Bartzan. Gutxi ikustea, neskak futbolean. Osa, gutxi telebizatzeu o ez dakit. Bota biako zuen gehiago, tio, neskak en plan kirola ditzen. Ze garantzitxo den emakumei ikusarretasuna emata kiroletan, baina ez da aspergariak diren kirolak. Orokorrean. No, noski, ni oso ados nago ikusgarritasunarekin kirolean, kirola ikusi nahi duenaren. Hori da. Nik joaten nintzen partidak ikustera, Discmanekin, eta nintzuten Lastrebol. Bitartean, partido hor zegoen eta nintzuten. Nola zen? Zer hostia da Lastrebol? Lastrebol ez ezagutzen? Zoragarriak dira. Zen Euro Juniorreko irunesken talde bat. Jesus, como los gemelos. Navegando por la red, navegando en internet, navegando yo, te encontré. Eta horan bitartean partido. Gezurra dirudi, baina hoin dela 39 urte gauzak oso bestelakoak ziren. Dartzan bakarri partido bat jokatzeko aukera izan nuen, etorri izalako apaiz bat. Esan ez neskek ezin zutela jolastu, eta orduan kanpoan gelditu nintzen taldetik eta bai entrenamenduetatik. Apaiza? Apaiz bateko? Koma apaiza? Apaiz bateko ondartzan. Ondartzan ez daukie botere. Ja, gainera apaiz bat ondartzara zedoa traje horrekin. Ojalá, sotaniaz voleibolea jolazten. Abariak izaten deuen dan ez da sinistu bihar, Hori gogoan eukin. Sinistu bihar, gaina abaria zein da esateko ezin doala honek futbolian jolazten. Es que hori da, es que lo que pasa que lehen, ni beti izaten dut, eta esan gore. Inquisición. Ni beti izaten dut. Lehen, herrixan haintze zegoen, botikaixuak, abariak, eta alkatiak. Eta punto pelota. Ni beti marimutila izan du naiz, baina ez daukat inongo traumarik. Eta gero emakumea izan da, helduagoa ginenean, etxera juntzaitezte, etxean hobeto zaudete, fregatzera, garai hartan. Osa fregar, eta nolako komentarioak. A ver, marimutila zeitxi, futboleritxe dagoelako jolastu? ¿Me explicas? Bai, azken handi ez, litzeak edo, Machismoa, betiko, Bai. Beti izan dek, ez maritxiko, da etxegize, da beti... Bai. Bai, ez dituk atzoko gauzek, Bai, guantela ez dakite ez asko, haitu nur ez dakize futbol jokalari bat neska, eta deitu zioten ez dakize, gure denetik deitu zioten, eta ezin da pasa, eske, a ber, non gaude ba? Bide guzti horretan izan dituzun zailtasunik handienak zeintzuk izan dira? Jo, nik uste zailtasun gehienak diala txikitan. Azkenen futbol tale batean jokatzeko aukera ez izatea, aukera guztiak hilda daude. Ze hor bidean neska asko gelditzen dira. Ez que hori tristia izan behar da, tio. Izan behar oso tristia, zabetxik. Zu baldin bakazu amets bat, ez? Eta zuretako bizita guztia rodatzen dau futbolian eska horren moduan, eta ez aukitzia laguntza horrek. Habe, gu hame moian ibiltzen ginen, mutildanekin ibiltzen ginen. Habe, ni danien ibiltzen itza fulian, ni ibilin itza fubiton nesken ekipuan. Eta ezaguer problema. Hau toki danien egon da jolazten txo. Bai, ni bai. Eta atletismoko probia pasatu noan nik. Zu hiltze zenean, no te queda nada por hacer. Garrazi, egun futboletik bizi zara? Bai. Atletiken hitzarmen kolektiboaren baldintzen oso gainetik daude, eta zorionez profesionala gara. Baina, oraindik oroar esango nuke profesionaltasun maila apala dela. Barijoa poliki. Alare borroka ondixea du, Hombre, oino kostatu gora, Gizonak gara gustatze hori emakumiak eta onjo asko kostatu gora. Borroka ondixea du, bai. Eta aire pixkana, aire pixkana limosna emateula, de repente, emakumezko realanak anoetan jokatzei da, gizton eventuak, ostra, da, zeti dizia aste bururo jokatuko, Hala, bai. Uste duzu, mendik 10 urtera, zelaian dauden neska horiek ikusi eta inbidia puntu batekin ikusiko dituzula? Seguro baiet, eta hori opa diot gainera, etorkizuneko emakumezkoen futbolari. Ni horre xerita egotea eta esatea, hauek bai daukatela dena aurretikan. Bai, eta horrea jarraitu, hortxe, indartxu beti, hor. Hori examinazun, ez da enbidia, zu gaur hemen egongo ez bazina, haiek han ezien egongo. Claro. Beste unen egon nintzen
herri bateko lagun batekin, eta esaten zian hori berak herrian ez dituela inoiz referente LGBT-rik izan edo dena delako, eta nizan zu seguraski izango zara referente beste hor batzuentzat. Eta hori da garrantzitsuen azkenean.